hemen hiru egunez gure egoitzan izan, gure egoitza berrian izan den lekuntan. Erabakia izan da altxatzea hemen egin dugun okupazioa. Zertarako? Ukan baititugu elementuak atzo, ministeritzen arteko bilkura bat izanen dela astelen eta aste artean. Biltzar hortan, lege biltzar edo senataritzan izanen den bilkura bat antolatua izanen da, eta eguna hautatua izanen da, beraz, astelen edo aste artean. Izanen dira bilkur hortan, antolatua izanen den biltzar hortan, beraz, espero dugu beraz, astelen edo artean jakinen dugu eguna. Eldu ondoko astetan izanen den biltzarra izanen da, hiru parte izanen dira, alde batetik eskolimeko ordezkariak, istanena, Saska, Kalandreta, Aintxok Diwan eta Bertzeak. Alde batetik, bertzaldetik parlamentariak izanen dira, eta bertzaldetik izanen dira hiru ministeritzen delegatuak, unkituak direnak, egana baita ezkuntzak lokoa biztandena, nola ez, kulturakoa ezkuntzaren ardura berak baitu, eta barne ministroaren ordezkariak izanen dira ere, nola, dakizun bezala, kolektitaten ardura eiek baitute. Ez dugu idatzirik ukan, atzo ahoz errandakoa. Baina, so egiten dugu, eta biztan dena, begiz horrotzarekin, guaitatuko dugu, eluden astezkenetik goiti ukanen dugun, ala ez itzordu hori. Azken finean, berriz ere, eta erran ezakik, hasik beti bezala, guk dugu eginten berriz ere lehen urratxa, espero dugu, gure konfiantza merezi dutela. Ala ez balitz, bertzekintza batzuk antolatuko dira, eta argi erraiteko, biltzarraren ondajean, gaur ikastuen kontseiluaren ondajean, deia erabakia izan da, zer izan lirateken ondoko ekintzak. Gaz, franze, au sommet, le conseil des ikastuen